Argiaren podcastak. Egonarria, lurrari entzuten dion saioa. Ongi etorri denoi Egonarria saio berri batera, gaur aroztegia hitz egingo dugu, badelako Baztanen aroztegia izenaz ezaguna den proiektu bat. Lekarozko lurretan 228 txalet, hotel bat eta golf zelai bat egiteko lizentzia eman zitzaion Palacio de Aroztegia enpresari, horretarako 45 hektarea lur, errekalifikatuta gainera. Baztango aroztegia proiektuaren aurka kanpaldi luzea egin zen, besteak beste, 2021ko udaberri hartan sonatu egin zena, tartean obrak aurrera eraman nahi zituzten makinen aurrean eserialdiak eginda. Sistematikoki jazarpen judizial, polizial eta ekonomikoa pairatu dute, eta orain 20 urteko kartzela zigorra eta 56.000 euroko kalte zigorra eskatu dituzte 7 baztandarrentzat. Taldeak salatu du desobedientziaz borrokatzeko eskubidea kriminalizatu nahi dela modu honetan. Gaiak badu berea eta horregatik gurera gonbidatu dugu Garbiñe Elizegi, Baztango alkate ohia izandakoa, mugimendu feministako kidea eta lekaroztarra, ongi etorri. Eskerrik asko. Dira, esan dugu, gaiak badu berea eta, bueno, agian gehiago zentratuko gara 2021 horren bueltatik abiatuta, protesta horien harira iritsi delako epaia, aroztegiko obrak geldirik daude, administratiboki ez, aurrera jarraitzen du aroztegiaren bueltako saltsa guzti honek. Bai, esan duzun bezala, momentu honetan, obrak geldituta daude, baina, onartu zen udalez gaindiko eragina duen plan horrek, aukera ematen die oraindik beste 15 urtetako edo, proiektu hori gauzatzeko. Beraz, baimenak eskatuz gero gaur egun ere badute aukera oraindik, proiektu hori gauzatzeko nahiz eta obrak momentu honetan, geldirik dauden. Aipatu duzun udalez gaindiko eragina duen plan horrek ze eskumen ematen dio edo ze eskumen kentzen dizkio bi aldetara izango delako noski? Bai, hori azkenean, nik uste dut garrantzitsua dela azaltzea hasierako proiektua edo 2008an, bideratu zena, hasiera batean izan zen udaletik, onartutako proiektu bat, birkalifikazio bat, udal planaren birkalifikazio bat zena, eta, proiektu hori lortu zen gelditzea, herri mugimenduaren, presioari esker, eta baita ere,epaitegietan lortu zelako, proiektu hori legez kontrakoa izendatzea, ez. Orduan, hori ikusita eta behin proiektu hori geldituta ikusita udalak, bere proiektuaren aldeko jarrera aldatu zula eta udaleko gehiengoa kontra zegoela, Nafarroako gobernutik egin zutena zen udalez gaindiko eragina duen plana bezala izendatu, Baztango tokiko erakundeei beren eskumena lapurtuz nolabait, ez. Orduan, horrek esan nahi du Nafarroako gobernutik bideratu zela proiektu hau eta enpresa pribatu bati, ze udalez gaindiko eragina duen plan horrek, figura administratibo horrek bere zentzua dauka, adibidez, interes publikoa duten, proiektu batzuk gauzatzeko, bi herrien arteko errepideak eta holako gauzak, eta, figura horrek ematen du eskumena, gobernuari, adibidez, lur pribatuak eta, desjabetzeko edo espropiatzeko, eta kasu honetan eman zaio eskumen hori enpresa pribatu bati. Orduan, aurrekari nahiko larria da, eta modu horretan, Baztango gehiengoa, Lekarozko gehiengoaren kontra eta Baztango gehiengoaren kontra, inposizio baten bidez, aurrera atera zuten proiektu hori edo baimena eman zitzaion proiektu horri. Bada, interes komuna dutena eta, bueno, udalez gaindiko eragina duen plan horiek, errepideak eta egiteko balio duten bezala, kasu honetan zail xamarra da ulertzen, zeren ez da hain proiektu handia ere,. Ba, Nafar gobernuraino iristeko, ez? Esan dugun bezala 230 etxe, txalet inguru dira, hotel bat, Nafarroara eramateko besteko proiektua da? Bai. Bueno, argi dago beraientzat bazela eta badela, ez? Bueno, guk denborarekin edo nik uste dut hor gertatu dena da, hor badaudela interes ezberdinak, horien artean bazela Baztan eremu bezala, nolabait, ekonomikoki eta sozialki aldatzeko interes bat bazela, eta horretarako eredu zehatz bat bultzatu nahi zen. Eredu hori hasiera batean zen, eta hau bere garaian udalean zeuden Nafarroa Baiko ordezkariak aldarrikatzen zutena zen, Lapurdiko kostaldeko eredua nahi zutela Baztanera ekarri. Eta argudioa zen, betikoa progresoa, dirua, eta bar. Baina, bueno, hori nik uste dut ja, diskurso horrek ez duela indarrik, galdu duela bere zilegitasun soziala Baztanen, eta nik esango nuke Euskal Herriko toki askotan ere, ikusi dugulakoz azkenean horiek direla, aitzakiak edo gezurrak bakar batzuk, herritarren kontura aberasteko, ez? Eta hau, hasieratik proiektu espekulatzaile bat izan da, horrela planteatu da, eta noski hori horrela esan da, herritarrak ez dituzu konbentzitzen. Orduan beste argudio batzuk, argudio falsu batzuk erabiltzen dira, hori saltzeko. Eta nik uste dut inportantea dela, adibide honetan gertatu direnak azaltzea, ze gaur egun Euskal Herri mailan beste hainbat proiektutan ere, jokabide berdina erabiltzen da. Eta helburu zehatz horrekin. Herritarrak nolabait, bere buruaren jabe izaten utzi beharrean, beste eremu batzuetatik, markatu behar dugu zein den eredua eta zein den bizimodua, zein den herri honetan, erabiliko den hizkuntza eta abar. Hor, espekulazio ariketa horretan edo erresistentzia bat egon da, erresistentzia edo desobedientzia zibila izan da, eta horrez gain beste ze bide jorratu dira halako proiektu bati aurkakotasuna eramateko, ez dakit, Aroztegiko obrak bertan bera geratzeko, bide judizialak eta hor, bueno, ze bide desberdin ibili diren? Bueno, denetarik ze bide luzea izan da, eta gu ere, bidean ikasten joan gara. Eta, bueno, hasiera batean egon zen, bai egin dugu lan ideologiko bat ere, ez? Ze hasiera batean, proiektu hauek planteatzen zirenean eta birkalifikazioak eta eraikuntzatik hainbeste jendek, bueno, bere bizimodua ateratzen zuenean eta bar, askok nekazaritza utzita, zailago zen, beste diskurso bat, ez dakit, aurrera eramatea, ez? Orduan, bueno, pues lan ideologiko bat ere egin zen, erakutsiz, eta Euskal Herrian bertan bazirelakoz adibideak non, hasierako promesa horiek zein zian ikusita, zehazki Lapurdiko kostaldean, gero nola, errealitatea izan zen, ez zirela etxe bizitza horiek bertakoentzat, ekarri zuela, turismoaren masifikazioa, ekarri zuela, bertako jendeak, ezin zuela etxe bizitza bat, erosi edo alokatu, eta gainera, eremu horiek erabat erdalduntzen ziala, ez? Eta, bueno, lurrarekiko atxikimendua ere erabat galtzen zela. Orduan, hori ere erabili genuen, hasiera batean, sozializazio hori eginez, hitzaldiak eman genituen toki ezberdinetan, bide judiziala ere, saiatu ginen hortik ere, egiten, eta berez lehenengo proiektua ere hortik, lortu zen gelditzea. Eta bueno, pues hor auzolanean, aritu gara jende ezberdina, ze askotan, abokatuak ere eduki ditugu, beren denbora eta jakintza jarri dutenak hor, auzolanean, eta gero, bueno, instituzionala ere bai, ez? Instituzionala ere bai, ze hor adibidez, ilegalizazio garaian, onartu zen proiektu hau,. Ba, justo legez kontrakoa zen aukera politikoa zen bakarra proiektu honen aurka zegoena, eta hortaz baliatu ziren, eta bueno, bilatu ziren beste modu batzuk, adibidez herriko batzarretan eta Baztanek mantentzen duelakoz bere batzarrak eta batzar nagusia instituzioa, nolabait herritarrak parte hartze zuzenago bat, non parte hartze zuzenago bat daukagun, eta horiek indartu zian baita ere, ba, nolabait gure ahotsa, ba, instituziotan ere maila batean behintzat, eukitzeko. Batzar nagusiak Nafarroako kontua dira edo Baztango, ez dakit, berezitasunak dira edo leku gehiagotan ere aurki daitezke? Bale, ni, bueno, badakit, Nafarroan badirela beste toki batzuk, adibidez, zera, Zaraitzun eta mantentzen diela batzar nagusia edo behintzat beste administrazio mota horiek ere mantentzen diela. Baztango kasuan, Nafarroako administrazioan legean badago artikulu berezi bat justo Baztango tokiko entitateen artean onartzen dituenak udala, batzar nagusia eta herriko batzarrak. Eta horrek garrantzi handia dauka, ez bakarrik gaur egun historikoki eduki du, baina gaur egun ere bereziki, ze Baztango lurren 85% herri lurra da, komunala da. Ta batzar nagusiaren eskumena da lur horiek kudeatzea. Orduan, ba, bere erabakiak hartzen ditu eta horiek ere, ba, baliagarria dira. Gertatu da askotan, hauteskunde gehien bat ilegalizazio garaian eta, ba, nola, ba, erabaki kontrajarriak edo egon direla, eta bueno, gatazka bai sortu da, baino garrantzitsua izan da baita ere herritarrak ahalduntzeko eta batzarretan jende gehiago parte hartzeko, emakumeen presentzia ere, handituz joan da herriko batzarretan, Lekarozen adibidez nabarmena izan da, gatazka honen ondorioz nola herriko batzarran, demografia aldatu den, ba, modu nabarmenean, eta bueno, pues, bueno, gauz txar guztiak badituzte bere alde onak eta hori ere, horrek ere, hori eman du. Bueno, alderako erabili daitekeen organo bat berpiztea edo indartzea ere, bueno, ez dakit, ba, erraminta bat gehiago, zer esango dugu. Bai. Eta lur komunalak esan da, Baztanen asko daudelako 85% esan duzu. Bai. Bai, inguru horretan, lurraren defentsan dabiltzan mugimenduentzako ze aldekotasun izan ditzake lur komunalak izatea, agian defentsa hori ez dakit, zabalagoa izateko, orokorragoa izateko erreztasun dira kasu horretan? Bueno, ba, esango nuke bai eta ez. Alde batetik, ikusten da, eta bueno, orain berriki entzun nun baita ere, edo irakurri nun elkarrizketa orain Arabako mendietan gertatzen ari den horrekin eta, herri lurrak badaudelako baita ere hor. Eta nik uste dut, horrek nolabait, herri lurrekiko atxikimendua eta ezagutza dagoen tokietan, behar bada bai, indartzen duela horrek, ba, horren defentsa aukitzea. Baina bai gertatu da, zoritxarrez nik uste dut, ba, lur pribatuari garrantzi gehiago ematen zaiola, eta hirietan eta hirigunetan, herri lurrik ez dagolakoz, ba, jendeak ez duela ongi ulertzen zer esan nahi duen horrek, eta ez ditu beretzat. Eta ez ditu defenditzen bereak balira bezala. Orduan, nik uste dut hor badugula lan bat egiteko oraindik, Baztanen egin dugu, gehien bat Erdizeko, gaiarekin, hor gehiengoa, herri lurra delakoz, baino, hor badagola baita ere, irekitzen duela bide bat baita ere, ba, espekulatzaileak eta enpresak eta Nafarroako gobernuari erresago egiten zaio herri lurretan, proiektu hauek saltzea, nolabait partikularrei eragiten ez dielakoz, ez? Eta, ba, nolabait, aitzaki horrekin, ba, askotan proiektu horiek aurrera ateratzeko erreztasuna edo behintzat beraiek hola planteatzen dute eta arrisku gehiago proiektu horiek, proposatzeko herri lurretan. Baztanen bi proiektu nagusi daudela esan dezakegu, bai Aroztegiarena eta bai Erdizena. Bi mugimenduetan, herri mugimenduetan ikusten da kolaborazio handia mugimendu ekologistarena eta baserritarrarena. Gure ustez nahiko lotuta egongo liratekenak, baina bueno, beste borroka askotan ere elkarren aurka izan direnak. Nola lortu daiteke edo nola lortu duzue, ze lortu duzue bietan ere bi mugimendu horiek elkarlan eta kolaborazio handia izatea? Bai, bueno, ba, gure zailtasunekin, baina nik uste dut faktore ezberdinak izan dira hor, ez? Adibidez, nik uste dut aroztegia baino lehen Erdizeko proiektuaren mehatxua hor egon zela, eta hor egon zela Baztanen inflexio puntu bat, zuk aipatzen duzuna gertatu zena, non nekazariak agian beste mugimenduetan ez zeuden hain aktibo, baino ikusita kasu horretan, beraientzat ezinbestekoak ziren lurretan, beste talde batzuk ere bazeudela hor elkarrekin borrokatzeko prest. Nik uste dut hor jokatu genuen guk ere, igual ideologikoki bat egiten ez bagenuen ere, helburu zehatz horrekin argi ginula elkarrekin lan egin behar genula. Hori gertatzen da asko landa eremuan eta komunitate txikitan, ez? Azkenean gaude gaudenak eta auzolanean aritu beharra zara ondokoarekin batzutan ongi moldatzen ez bazara ere. Orduan, nik uste dut hor sortu zela konplizidade bat eta elkarlan bat eta bueno, pues hor asmatu ginula. Hor asmatu ginula, baita ere, elkarri protagonismoa emanez, tokia utziz bakoitzaren diskurtsoari eta mobilizazioaren beharra aldarrikatuz. Ze lehenengo horretan asko kosta zen, baserritarrak adibidez, Baztanen manifestazio batean ateratzeko konbentzitzea, ez? Edo horrelako gauzak. Orduan, baino inflexio puntu hori eman zen momentutik eta ikusita gainera momentu horretan behintzat proiektu hori gelditu zela, nik uste dut hor eman zela, ez, alde guztietan ere ikusi zela, bueno, hau da bidea, ez. Hau da bidea eta bueno, aliatuk bilatu behar ditugu, bueno, momentu batzutan batzuk izango dira eta beste batzutan beste batzuk. Eta alde horretatik esango nuke horrek funtzionatu zuela eta balio zula, pues hori, denen artean ahalduntzeko eta aurrera egiteko. Eta gero beste gauza bat nik uste oso importantea den da etsaia definitzea. Ez? Ze etsaia definitua dagolean eta badakizu hau da honen kontra egin behar dugu eta hau da helburua. Eta horrek ere nik uste dut laguntzen duela. Aroztegiak zein du etsaia? Uf, hori galdera Edo zaila. etsaiak. <laughs> Etsaiak. Bueno, nik uste dut, orokorrean sistema bat badagola hemen, nolabait proiektu hauek inposatzen dituena, ez? Funtzionatzeko modu bat dagola. Eta hor daude, nik uste dut, bai aroztegiakin eta bai Erdizekin, nik behintzat markoa markatzea edo kokatzea importantea dela, eta nik markoa ikusten dut Euskal Herria, eta Euskal Herrian herri zapaldu eta okupatu bezala, etsaia baditugu, bai Espainian eta bai Frantzian, eta helburu zehatz batekin. Beraien estrategia hori edo herri hau zapalduta edukitzeko aliatu asko dituzte, ez? Orduan, badago etsai nagusi bat, baina gero badaude horien aliatuak eta beharrezkoak direnak, ez? Helburuak gauzatzeko. Eta bueno, kasu honetan, ikusten dugu badagola enpresa bat, ez? Baina enpresa horren atzean daude instituziotan dauden ordezkari asko, dago sistema judizial oso bat, eta bueno, pues horiek denak elkarrekin egiten dutela etsai handi bat, ez? Egungo egoerara etorriko gara berriz, esan dugu 2021eko, bueno, eserialdi eta, bueno, okupazio horren auziperatzea etorri dela. Ze bide ikusten diozu horri edo zertan da oraintxe bertan, ze etorriko da? Bueno, momentu honetan, hasieran aipatu duzun bezala, bueno, hor, ekintza bat egon zen, azkenean, baimenak lortu gabe ere,. Sartu ziren obra hori gauzatzera, eta bueno, ba, momentu horretan ba, batzar bat deitu zen, eta batzar batekin ba, auzolan bat adostu zen, eta helburu zehatz batekin zela obra hori momentu horretan behintzat gelditzea. Hori gertatu zen ba, denen bistan, ez zen ezkutatua izan, helburua zehatza zegoen, eta argi eta garbi esan zen orduan ere, erabaki kolektibo baten ondorioz, bueno, herriak erabaki zuen bere burua defenditzea eta sarraski bat gelditzea eraso baten aurrean, ba, bere burua defenditzea. Hori egin zen desobedientzia zibila erabiliz eta makinen aurrean ba, gure gorputzak jarriz. Orduan, ba, hori ikusita eta obrak geldituta gelditu zirela ikusita, ba, bueno, orain badago, ba, lehen aipatutako ba, sistemaren zea ezberdinetan, ba, kasu honetan ba, epaitegietatik ba, mehatxu bat edo bueno, zigor eskaera bat dela, bueno, ba, aukeratu dituzte beraiek, ba, 7 lagun, horien artean ni ere banagona, eta esaten dute, bueno, ba, hauek dira hemen hau antolatu dutenak, beraien eskematan egiten dute errelatoa, dela, pues hemen dago hierarkia bat, osea, ez dute onartzen beste antolatzeko modu bat badagola herri honetan, ez dute onartzen herriak burujabeki bere etorkizuna erabakitzea, eta horren aurrean, eta gainera ikusten dute beraien planteamentuarentzat mehatxu bezala, mehatxu handi bat bezala. Orduan, nik uste dut hemen dagona da erreakzio bat eta aurrekari bat sortzeko borondate bat, eta kriminalizatu nahi dute, ba hori, herri mugimendua, kriminalizatu nahi dute desobedientzia, eta kriminalizatu nahi dute, ba, horrelako inposizioen aurrean herriak ba, nolabait bere burua defenditzea. Eta hori da orain momentu honetan dagona, epaiketako datarik ez dago, eta ikusiko dugu hemendik aurrera ze gertatzen den, baina bueno, mehatxua hor dago, eta bueno, beraien relatoa asmakizun bat da, baina bueno, ez da gauza berria hemen hori gertatzea, Euskal Herrian belaunaldiz belaunaldi bizi dugun errealitate bat da, eta errealitate hori gaur egun ere badago. Osea, hemen ez dago demokraziarik, ez gara bizi demokrazia batean, behin eta berriz ikusi dugu, eta proiektu hau nik uste dut adibide ona dela, ez? Hasiera batean, instituzioetan parte hartzeko ba, kondizio batzuk bete behar ziren, bete zirenean eta proiektu hau adibidez gelditu zenean, orduan gainetik pasatzen dira inposatzeko, eta bar, eta bar, eta bar. Orduan, errealitatea da, ba, hau dela, ba, herri honen kontrako beste eraso bat. Bai, ba, esandakoa hau egia da, eh? Badagoela, ba, korronte oso bat eta agian Baztango eta askotan proiektuka zentratzen garela, baina ez dela proiektu zehatz baten kontrako ekimen bat zabalagoa dela. Kasu honetan, hala ere, banakako horretara itzulita eta bueno, araustegiak berak ere baduelako bere pisua, aurrekari bezala ere, ikusten diozue proiektua atzera botatzeko zantzurik edo halako proiektuak askotan, ba, etekin ekonomiko baten bila ere sortzen direlako. Badago aukerarik bertan bera uzteko, badaukazue horren, ez dakit, susmorik edo? Bueno, nik ez dut horren susmorik, nik uste dut, a ber, posible da, noski, borondate politikoa baldin badago, hori posible da. Udalez gaindiko eragina duen plan hori bertan bera utzi daiteke. Osea, legalki egin dezake hori gobernuak edozein momentutan. Eta hori da eskatzen duguna ere. Ze guri leporatzen digu enpresak beste gauzen artean proiektua gelditu dugula, eta guk argi eta garbi esaten dugu, guk ez dugu proiektua gelditu. Guk gelditu dugu obra momentu batean proiektua egiteko beraiek aukera badaukate. Ze gertatzen da? Holako impunitatea daukate, non nahi dute orain nola atera zen pelotazoa gaizki atera zaien, orain nahi dute gobernuak, Nafarroako gobernuak eta Espainiako gobernuak, beraiei ematea 40 milioi euro, kalte ordain bezala. Kalte ordain bezala. Ez bakarrik hori, hori lortzeko behar dute, 7 herritar edo ez dakit zenbat herritar hartu eta eraman epaitegitara esateko, hauek nolabait gelditu dute proiektu hau. Orduan, bueno, nik argi eta garbi, beraiek beren borondatez ez dute geldituko. Ze beraiek bere helburua argi daukate. Baina proiektu honekin bezala, beste proiektu guztiekin. Arazoa handiena ez da enpresa bat edo enpresari batzuk nahi dutela besteen kontura aberastu eta besteen kontura bizi. Baizik eta baditugula instituzio publiko batzuk hori ez bakarrik uzten dutena, baizik eta bultzatzen dutena. Eta hor dago koxka hemen. Ba, hor aukeratu beharko dugu ze bandotan sartuko garen, ez? Ba, Garbiñe Elizegi eskerrik asko gurean izateagatik, ekartzeagatik, lurraren defentsak, ze dimentsio hartu dezakeen, ze estrategikoa izan daitekeen alde guztietatik begira, eta, bueno, aroztegiaren gaiarekin, animo. Eskerrik asko zuei, gonbidatzeagatik. Eta zuri ere entzule, eskerrik asko gurean izateagatik, badakizu gaurko atala ere beste atal guztia bezala bizibaratzea.eus eta Argiaren kanaletan izango duzula ikusgai, eta hurrengo saio batekin, hementxe elkartuko garela. Ongi izan.